Kaixo artistak, ona gatoz, 31. igarkizunarekin. Beste animalia bat daukagu, Segidan animalia batzuekin gabiltza. Ea hauze asmatzen duzuen? Amak egin zidan etxea. Ate eta leiorik gabea. Eta kanpora irten nahi baldin badut, harresia puskatu behar dut. Nor naiz. Pausatu bideoa nahi baduzu pentsatu. Amak egin zidan etxea. Ate eta leiorik gabea. Eta kanpora irten nahi badut, harresia puskatu behar dut. Nor naiz. Oio eta oiarren kometzoa, txita. Asmatu duzu, Beno? Miratu ze polita. Beno, zuoi gustatu izena espero dut. Beste bat arte.